Busturialdeko pentsiodunen mugimenduko Bego Landa eta Natxi Aramburuk prentza agerraldia burutu dute. Pentsiodunen mugimenduak azaldu duenez, Ego Euskal Herriko pentsiodunak beste behin kalera irtengo dira larun bat honetan azaroaren 16an, Iruñan, Eibarren, Donostian, Gasteizen eta Bilbon. Busturialdeko pentsiodunen mugimenduak Bilboko deialdiarekin bat egiteko deia egin die Busturialdeko biztanlei. Eta azken bi hilabeteko balantzea egin du. Pentsiodunek nabarmendu dute, Busturialdean pentsio duinen mozioen eztabaida jarraitzen duela udaletxeetan, estatuko pentsiodunak Madrilen ere mugimenduaren indarra erakutsi dutela eta hauteskundeak hauteskunde batzuk zein besteek gobernatu pentsio duinak defenditzen jarraituko dutela. Natxi Aramburu eta Bego Landak azalpen gehiago. Geurez lortu izandakoak hor daoz, baina arriskue be hor daoz. Oraindik bide luzia geratzen zaku, batez be norbanakoen duintasunaren alde. Kontu hau azpimarkatu nahi dut, zarritzen duintasunak emoten dago alako balore edo berba potolu dela, baina honen atzien pertsona konkretu eta os, duintasun hortzara oztopatuta dukienak bidea. Pentsaten dugu, ba, prekaritatearen, edo prekaritatearen aurrean geratzen jakun, borroka honetan ondinoko, ba, albora begira geratzeak, ez dela zilegi. Eta horrexegatik deitzen dugu, ba, gure eskualdea, Busturialdeko eskualde hau, datorren zapatuan Bilbora jundaitzen. Ganera, ez gara bakarrik egongo, sindikatuak danak kasu honetan, zapatuan, zapaturako ba, txikimentua eskaini dabe, gazte movimentua bebai. Ilonen hasieran jardunaldi feministen ba, saioa izan da, edo kongresu izan da, edo bilkura bintzat izan da, eta hor beha agertu da, ba, amaseirako txikimentua, eta baitxabe, gerora etorriko diren movimentutela. Eta azkenik, ba, Euskal Dendak, eta ez da edo zer, 4.000 eta 300 kide ditu alkarte honek, bere, ba, fin, adostasuna, edo atxikimentua erakutsi dau datorren 16ko, eta baitxe be, gero etorriko diren zeretarako, beste ekitaldi batzuetarako. Danotakigu gainera, erreibindikazioak espadira kalera ateratzen irautza txiki baten bitartez espadira egiten, ez dago ezer lortzerik. Gauza importante guztiak lortu dira bideo horretatik, bai? Edo gehienak behintzat. Ordan gure erreibindikazioak gogoratuteko bakarrik, bueno, amaseian, oi, datorren zeran zapatuen dekogun manifestazio hori, Bilboko manifestazioa Bizkaian Bilbon izango da, baina beste hiriburuetan be bardin egingo da. Oso potente izango da, eta nik gogoratu nahi neuke orain zeintzu direzen gure oinarriko reivindikazioa bakarrik badakit askotan esan dugula, baina gero badago arrisku bat orain hauteskundeak izan dira pasadan domekan, mapa geratu da moduen, ez dakigu zer gertatuko den, ez dakit kapazak izango diren oraingoetan berbaitzeko eta gobernu bat ateratzeko, ez dakit nire zalantza deko daz, baina alata guztiz be, gure reivindikazioak ezin dira geratu, pues, segun eta ze gobernu gongo da norren menpe. Finkatu egin behar dira, eta danak bardin dazkunmakoa, zein eskerrekoa, zein erdibidekoa izan gobernua, errespetatu beharko dabe, eta sinatu gure reivindikazioak aurrera eroateko. Hori da gure asmoa. Labur-labur izan da, erderaz bizango dut apur bat, bueno, zoritzarrez, herri honetan, zoritzarrez dinot, ondino bi hizkuntzetako jentea deko olako, errebindikazioetatik puntua dira, recuperar el poder adquisitivo de pensiones y salarios como mínimo basándose en el IPC. Badakizu hor, arrezkoa de Gonzala, enoko 0,25 de Gonzala noreidan, hori lortu gendun, kentzea, eta, bueno, behintzate urte bat edo pare batean, ikusiko da, datorren urtetik aurrera zer gertatzen den, baina hori da reivindikazioa. Gutxiengo pentsinoa be, markatuta dago, gure ustez, Europako Karta Sozialak esaten duenaren arabera, 1.080 eurotako
pentsio minimoa, baina salario minimoa, exigitzen dugu, hortik eratorriko dira gero etorkizuneko pentsioak, eta salario minimo interprofesional deitzen dana, 1200 eurokoa exigitzen dugu izatea. Gero hor badauz aidean eta kolokan hor espada damokles badekogu, 2010 eta 2012ko lan erreformak deusestatzea gure dugu, eta baitxe 2011 eta 2013ko pentsio erreformen atzerazko neurriak ere bertan behera usteko eskatzen dugu. Beste eskabide importante bata gizon eta makumeen arteko arrakala. Ez bakarri pentsinoetan, hor badago saltoa handi bat, soldatetan baita. Soldatetan be gaur egun ondinio, naiz eta berdintasuna zagoa betetzen zaigun, pues hor dago, ez? Ondinio badago arrakala, bretza hori badago soldata eta pentsioen artean. Gero, 40 urte kotizatu ondorengo retiro aurreratuak penalizatu egiten diroren porzentaia ekentzen da, eta hori be, behin 40 urte kotizaten egon da uste dugu nahikoa dela, diru nahikoa ipini dugula bakotxak, eta ez penalizazio hori be, bertan bera uste eskatzen da. Eta gero, bai, uste dugu importantea dela desarrollar la red pública universal de servicios sociosanitarios pagada con presupuestos públicos. Honetira, gure azken boladako errebindikazioak. Eta igual importantea da biharko manifestazioak lau zutabe eukiko da, lau kolunetan aterako gara, eta harin-harin esan da, lau kolumetan, eta plaza albitikara, moioa plazara abiatzeko, lauretatik eta han elkartuko gara. Zutabeak dira, lehenengoa, izango da, Deustun, hasiko da, San Pedroen parantzatik, eliptika plazara. Bai, hor egongo dira, eskualdea, eskumaldeko jentea, pentsionista, mungialdekoak, eta bar. Bigarren zutabea, arenalean egongo da, eta hemen Durango, Durango, Galdakano eta abar. Arriaga plazan, bostak eta laurdenetan, Busturialdea, Bermeo, Leartibai eta Ondarru elkartuko gara. Herri guzti hauen neure pakartekin eta betiko moduan gupe gurea eramango dugu eta biatuko gara hori, Arriaga plazatik. Hirugarren zutabea, Gran Bia kalean izango da, Renault ondoan, eta bueno, pues, horre Ezkerraldea, Basauri, eta barreko bentsionistak ongo dira, eta laugarrena, Zabalboron parentzatik aterako da, eta hor, egongo dira, karta soziala, oza, sindikatuak, ulertzen da egongo direla, laugarren zutabe honetan.